San Pablok erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, oraindik pekatupean indargabe ginela, jainkoak erabakitako garaian, gaiztoen alde hil zen Kristo. Nekez, hilko litzateke norbait pertsona zuzen baten alde. Agian bai, badaiteke norbait pertsona on baten alde hiltzeko preste egotea. Baina Kristo, gu oraindik pegatari ginela, hil zen gure alde. Honela erakusten du jainkoak guri digun maitasuna. Orain, jainkoak Kristoren odolaz onartu gaituelarik, zenbatez gehiago ezote gaitu salbatuko zigorretik beraren bitartez. Zeren eta etxai ginelarik, jainkoak bere semearen heriotzari esker berekin paketu bagintuen, behin paketuz gero, zenbatez gehiago ezote gaitu salbatuko beraren biziaz. Are gehiago, jainkoaz harro gaude Jesu Kristo gure jaunari esker. Beroren bitartez, jainkoarekin paketzea iritsi bai dugu dagoeneko. Jaunak esana. Itxaropena, fedea eta karitatea dira bertute teologalak. Eta hirurak kristau bizitzaren esentzia gordetzen dute. Itxaropenak adierazten du kristau izatearen helburua. Horregatik Pablo apostoluak itxaropenean poza sentitzera, nahigabean pazientzia izatera eta otoitzean saiatzera gonbidatzen gaitu. Bai, itxaropena indartzea dagokigu. Fedea pozgarria eta karitatea sutsua izan daitezen. Bakoitza doainezko zerbitzua emateko gai izan dadin. Jakinda hori itxaropen hazi emankor bihur daitekeela jasotzen duenarentzat. Baina zein da gure esperantzaren oinarria? Hori ulertzeko ona da gure itxaropenaren arrazoietan sartzea. Betiko bizitzan sinisten dut, horixe da gure fedea. Eta kristau itxaropenak funtsezko oinarria horra aurkitzen du. Itxaropena, izan ere, bertute teologala da. Vatikano bigarrengo konzilio ekumenikoak honako hau dio. Jainkoaren oinarri hori eta betiereko bizitzaren itxaropen hori falten direnean, giza duintasunak oso lesio larriak jasatzen ditu. Eta bizitzaren eta heriotzaren erruaren eta minaren enigmak konpondu gabe geratzen dira. Eta askotan, gizakia etxipenera eramanez. Bizi gaitezen beraz, haren etorreraren zain, eta harengan betiko bizitzeko itxaropenean. Espiritu horrekin egiten dugu gure lehen kristauen dei sutsua. Zatoz, Jesus jauna.